Kaixo, ongi etorriak, Aiaraldea komunikabideak ekoizten duen Poliedroa bideopodcast saiora. Apileko azken astean gaude eta jadanik sartuko gara, jaien sasoian bete-betean. Asteburunetan izango ditugu besteak beste, San Joseko jaiak eta bereziki San Prudentzio jaiak. Eskualdeko herri arabarretan aterako direla danborrak eta bar, baina bereziki aiaran, herriko jaiak ospatuko dituzte. Eta hoien pregoilariak izango dira aiera dantza taldeko kideak, eta horregatik, gonbidatu dugu, Marina Iturrate bere kideak gurekin hitz egiteko. Eta gurekin aiera dantza taldeko kide bat daukagu, aiararra bera gainera, Marina Iturrate. Kaixo. Zer moduz? Ondo, oso ondo. Denbora gutxi falta da pregoia irakurtzeko, gainera uste dut zuk irakurriko duzula, ezta? Bai, bihar izango da pregoiaren irakurketa, aiarako jaiak hasiko dira, así que bai, urduri. Eta, zure gokitu zaizu, hori, zuatzarra zarelako, ezta? Bai, hori da, ni zuatzakoa naiz eta bizitzak hasi gehien amurrion egin, ni zuatzakoa naiz. Eta berez, nola hartu du taldeak, ardura hau, ez? Pregoilari izateko ardura aiaran. Sorpresa handia izan zen hasieran, egia esan ez genuen espero, baina, egia da, aurten dantza taldearen 40. urte hurrena da, orduan honekin, prubat borobiltzen dugu urtea, ez? Eta oso pozik. Eta berez, batzuentzat apur bat ezustea izan da, ez aiera dantza taldeak hartzea bere gain, pregoia, baina berez, naiz eta amurrion erroldatuta, egon nolabait esatearren, berez, aiera dantza taldearen erroak, ezakit guztiak, baina batzuk badaude aiaren, ezta? Bai, hori da, taldearen sorreran batez ere, aiara garrantzia handia eduki zuen. Aiara dantza taldea 1984an sortu zen, Larrinbeko dantza taldea eta dantza lagunak dantza taldea desagertu zirenean. Orduan guraso talde batek ikusi zuen hor dantza talde baten beharra. Eta guraso talde horretako asko aiararrak ziren. Orduan dantzatzen hasi ziren lehenengo ume kasi gehienak aiarakoak ziren. Guraso talde honek Bilboko bi irakasle ekarri zituen eta horrela hasi zen taldea. Eta 40 urte hauetan bilakaeran nabari izan duzu, ez? Hasiera horretan dozena batzuk lagun zeuden, eta orain taldeak oroar dira talde guztiekin 150 lagun inguru zaret, ez? Hori da, 150 dantzari inguru mantendu ditugu urtero. Eta urte batzuetan 200 izatera ere heldu gara. Osea, bai, mintze hortan oso ondo. Eta egin duzuek 40 urte hauen nolabait balorazioa egitean, zenbatu duzu, gutxi gora bera zenbat jendek parte hartu duen taldean? Ez dakit. Pilo bat jende pasada taldetik. Gainera gero kaletik eta ere esaten dizute, nigo nintzen txikitan, ez dakit zer. Orduan, jende pilo bat pasada. Bai, azken urteotan badara magula kontaketa askoz zehatzagoa, baina oindala, aspaldikoa hori hor informazio asko galdu genuen. Orduan, ez dakit guztira zenbat jende pasaden, baina asko. Eta adibidez, zenbat belaunaldi pasa dira aia dantza talde? Hasi ziren ume hoietatik, esango nuke hirugarren belaunaldian gaudela orain. Eta, urrengo belaunaldiak bai gogoekin datoz. Así que espero dugu asko mantentzea. Eta lehen aipatu dugu aiararekin duzuen harremana. Bai. Adibidez, zuen 25. urte hurrenean, garrantzi berezia eman zenioten udalerriari, ez? Bai, hori da, 25. urte hurrenean dantzatu genuen aiarako 24 herrietan, herri guztietan dantzatu genuen. Kriston lana izan zen, baina guztietan dantzatu genuen. Eta egun ere, harreman estua daukazue zenbait administrazio batzarrekin, eta udalerriarekin, ez da? Bai, aiarako jaietan beti dantzatzen dugu, eta gero beste zenbait herritan, Izorian, Retesen, Beotegin, Menagarain, hor kasi urtero dantzatzen dugu. Eta, zein da zure ustez, aiera dantza taldearen sekretua, edo gakoa horren beste irauteko? Nik uste dut azkenean talde sentimendua bermatzen saiatzen garela, ez? Entxegu ez gain, joaten gara irtenaldietan, umeak badoaz kanpamenduan urtean behin, azken urteotan eraman izan ditugu pinera bebai, helduen taldeetan ere bagoaz maskaradetara joan gara noizbait, Sagardotegira, ez dakit saiatzen gara, holan talde
talde ekintza gehiago egiten entxego ez gain edo dantzaldi ez gain. Eta aparte badaukazue, dantza ez ezik, bestelako jarduerak ere badituzu, ez? Adibidez, egin dituzu erakusketak, hitzaldiak, eta horri zuek daukazuen ondareari lotuta, ezta? Bai, hori da, azkenean taldeak 40 urtetan sortu du kriston ondarea dauzkagu pilo bat jantzi, material, gauza pilo bat, ez? Orduan, adibidez hori esaten duzuna, urtarrilean egin genuen erakusketa bat lakasonan, eta horra atera genuen daukagun material kasi gehiena, eta jantzi guztiak, eta oso polita izan zen, bai. Eta, bueno, berez, garrantzia baduena pregoiaren orduan, pregoiak berak zer esaten du, zer esango duzue? Bueno, apur bat aiararekin daukagun lotura hori ezagurdaraztera emango dugu, eta hori,